pulls my hair. Amy, Amy, Amy. Although I've been here before. Amy, Amy, Amy. He's just too hard to ignore. Masculine, you spin a spell. I think you'd wear me well. Amy, Amy, Amy. Where's my moral parallel? It takes me half an hour to write a verse. He makes me imagine it from bad to worse. My weakness for the other sex. Every time his shoulders flex, way the shirt hangs off his back, my train of thought spins right off track. Amy, Amy, Amy. Although I've been here before. Amy, Amy, Amy. Oh, he's just too hard to ignore. Masculine, he spins a spell, yeah. I think he'd wear me well. Amy, Amy, Amy. So where's my moral parallel? His own style, right down to his diesel jeans, immobile. I can't think by any means. Underwear peaks at the top. I'll let you know when you should stop. From the picture my mind drew, I know I'd look good on you. Amy, Amy, Amy. Although I've been here before. Amy, Amy, Amy. You're too hard to ignore. Masculine, you spin a spell. I think you'd wear me well. Amy, Amy, Amy. So where's my moral parallel? Creative energy abuse. All my lyrics go unused. And when I clock black hair, blue eyes, I drift off, I fantasize. Amy, Amy, Amy. Although I've been here before. Amy, Amy. He's just too hard to ignore. Masculine, he spins a spell. I think he'd wear me well. Amy, Amy, Amy. So where's my moral parallel? Amy, Amy, Amy. Although I've been here before. He's just too hard to ignore. Masculine, he spins a spell. I think he'd wear me well, yeah. Oh, yeah. Where's my moral parallel? What I've got, I don't want. All it does is hover and taunt, reminding me what I used to be, what I may never be again. Turns out what I'm good at doing is making something out of the ruin of all this wasted space that can never be replaced. Learn it all again tomorrow. Learn it all again tomorrow. Nothing I have you can borrow or steal. Ari luzea da denbora. Jaiotzen garenean hasi eta heriotzera arte, eramaten gaituen ari etengabea. Ez da ordea ari zuzena, korapilatu egiten da batzuetan, eta trumoiak eta ekaitzak sortzen ditu gure baitan. Korapilo gozo eta ederrak ere sortzen dira bidean. Bihotzaren taupada bakoitzarekin estutu edo lasatzen diren korapiloak. Josten ematen dugu bizitza. Gure aria beste batzuekin nahasten. Gaur,
hitzak josiko ditugu. Sentitzen dugun hori, hitzak josten bakarrik, adieraz daitekelako. Liurarik ez dago itzultzerik, eguna atean dago, haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Eguna atean dago, haize hotza dakar, ez da izango beste goizerik. Trompatzerik ez, bizitza ez da buskeria, edan ase arte beretik, ez da aski izango, galtzear zaudelari. Edan ase arte beretik, ez da aski izango, galtzear zaudelari. Kontsolatzerik ez, denbora ez da luzea, ustelak lurpera, bizitza handiena, galtzea litzake galtzea dena. Ustelak lurpera, bizitza handiena, galtzea litzake galtzea dena. Gabon eta ongi etorriak izan zaitezte Ricardo Arregi kazetaritza sariaren banaketa ekitaldi honetara. 2 sari nagusi emango dira, biak maila berekoak 9.000 eurokoak. Kazetaritza saria bata eta komunikazio saria bestea. 2 sarietako 4 finalista izango ditugu epaimahaiak eta beraz 8 finalista horien arteko 2 izango dira aurtengo Ricardo Arregi kazetaritza saridunak. Baina nortzuk izango diren jakinarazteaz gain, gaur 2 ohorezko mugarri ere entregatuko ditugu. Edizio honetako epaimahaikideak honako hauek dira. Itxaro Borda, idazlea eta prentsa kolaboratzailea, Aingeru Epaltza, idazlea eta hainbat hedabidetako kolaboratzailea, Pantxika Maitia, kazetaria eta filmegilea, Miren Gabantxo, EHUko Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultateko irakaslea, Jon Muñoa, Deustuko Unibertsitateko Komunikazio Graduko irakaslea, eta Jon Sarasua, Mondragon Unibertsitateko irakaslea eta komunikazioan aditua. Mahaiburuak, Andoaingo Udaleko Euskarako Zinegotzi arduraduna Alexander Witzi, eta idazkaria Arantza Aguado, Andoaingo Udaleko Euskara teknikaria dira. Sariei buruz esatekoak amaitzeko, esker ona azaldu nahi die epaimahaiak aurtengo Ricardo Arregi kazetaritza sarietara proposamenak bidali dituzten kazetari, komunikatzaile eta herritarrei. Esker ona proposamenak aurkezteagatik, asko izan dira epaimahaiak aztergai izan dituenak. Genero eta euskarri ezberdinetakoak, erreportaje bakanak zein sortak,
lan solteak naiz askotariko biltegi eta sekzioak, egile bakarrenak zein taldean egindakoak. Denentzat epaimaiaren eskerrona eta baita ere beren lanaren balioaren aitorpena, euskarazko kazetaritza eta komunikazioaren munduan ugariak baitira kalitatea, bikaintasuna, berrikuntza eta eredugarritasun irizpideak betetzen dituzten lanak. Hain justu, aipatutako epaimaikideek Pablo González kazetariaren egoerari buruz idatzitako aldarrikapena irakurriko dizuet, beste ezer baino lehen. Honela dio. Ez dira garai hoberenak adierazpen askatasunarentzat. Munduan zehar kazetariak isilduak dira, epaituak edo epairik gabe kartzelatuak. Aurten ere, hainbat kazetarik bizia galdu dute informatzeko eskubidearen alde lanean ari zirenean. Kazetariek alatan arriskuak hartzen dituzte. Egiaren eta postegiaren arteko borroka betean gaude. Askotan errazagoa da fake berriak edatzea, errealitatea bere gordinean azaltzea baino. Polonian preso da Pablo González kazetaria, Errusiaren alde espioitzan aritzea leporatzen zaiolarik. 10 urteko zigorra eman diezaiokete. Varsoviatik ari zen eta bere erreportajeek Ukrainiako gerra zuten nagusiki aipagai. Gonzálezen kasuan, hurbiltasunak elkartasuna sustatzen du, baina ez du mugatzen. Ricardo Arregi kazetaritza sariketako epaimaiak adierazpen askatasunaren aldeko aldarria egin nahi du, mundu mailan bai eta Euskal Herrian bertan ere. Eta honen bestez, Andoaingo alkateari Maider Lainezi emango diot hitza. Nahi dezunean, Maider, holtzara gonbidatzen zaitut. Andre eta jaunok, izan zaitezte ongietorriak Ricardo Arregi kazetaritza sariaren 34. sari banaketa ekitaldira. Ongietorria Bingin Zupiria jauna, saria babesten duen Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikarako sailburua. Ongietorriak ere Gipuzkoako eta Bizkaiko Foru Aldundiak ordezkatzen dituzuen Lorea Bilbao eta Mari Jose Telleria ahaldun andreak. Eta noski, ongietorriak izan zaitezte Ricardo Arregiren arreba eta naia, Begoña eta Mikel eta gainerako senideak. Baita noski, ongietorriak Andoaingo udalkideak, herritarrak, epaimaiko kideak eta oso bereziki gauzaria jasotzen kinkan jarri zaituztegun kazetari eta komunikatzaile guztiak, gure kultura eta gizartearen sortzaile eta eragileak. Hitza hitzarekin jostea. Hitza hitzarekin elkar eraginpean jartzea da. Kazetaritzak eta komunikazioak duten eginkizunik usuena. Ez agian behinena edo nagusiena, baina bai noski maizen jokatu behar duzuena. Hitzen jostun zarete. Hitzak josiz, komunikazioaren eta kazetaritzaren eragile. Eta hori ez dago gaur, ez da inoiz egon arriskupetik libre. Gaur epaimaiaren hitzen gogoraziko diguten legez. Maiz, agian maizegi, kazetaritzak eta komunikazioak bortzakeriaren edo indarkeriaren zurrunbiloan ikusten dute bere burua, josi dituzten hitzen ordainetan jasarpena sufrituz. Prentza eta komunikazio askatasunak oinarrizko eskubide behar du, eta eskubide gisa, gure lehentasun erabateko prentza eta komunikazio gardena, zintzoa, tolezdura makurrik gabeak izan ditzagun. Hain zuzen ere, gure sariaren helburua euskarazko kazetaritza eta komunikazio presto eta modernoak bultzatzea da. Hala izan da sariaren sorreratik, Ricardo Arregiren ereduari jarraiki. Baina ez dago, ez prestutasunik, ez modernotasunik, askatasunik ez bada. Horren berri badute gaur saritu eta omenduko ditugunek, batzuek aspaldidanik. Zorionez, gaur saria jasotzeko kinkan jarri zaituztegu, ez arrisku handiagotan. Gainera, 2 orezko mugarri izendatuko ditugu lehen aldiz.
biak alabiak ongi mereziak. Bai Elisabeteri eta Patxiri Andoain udalaren zorion beroena adierazi nahi dizuet. Eta andoaindar guztien eskerona, zuen ibilbide luzeak orain arte utzi digun emaitza bikainagatik. Eskeron hori luzatu nahi dizuet ere, epaimaila osatzen duzuen hoi. Zuen lana giltzarri nagusi da sariaren arrakastarako. Baita ere, nire esker beroenak udaletxeko langilei azken hilabetetan egindako lanagatik. Izugarria izan dela badakigu eta. Eta nola ez ba, zoriona eta eskerona jarraian zeuen burua saritua ikusiko duzuen hoi. Eta jada sari txikiagoa, baina saria azken finean izan duzuen finalistoi. Zuei esker, hitzak josten dihar dugu egunez egun, gure kazetaritza eta komunikazioa beziberritu eta indartzen. Bejon deizuela guztioi eta goza dezagun elkarrekin 34. edizionetaz. Eskerrik asko, Maider. Lehen esan bezala, gaur 2 ohorezko mugarri entregatuko ditugu, eta lehen ohorezko saria 1988an Andoaingo udaleko euskara teknikari gisa teknikoki Rikardo Arregi kazetaritza saria sortu zuenarentzat izango da, Patxi Baztarrikarentzat. Sari hauen sorrera landu, bideratu eta auspotu zuen, eta berari zor zaio zalantza izpirik gabe, sariari behar beste eduki eta irismen eman izana. Zaila da Patxi Baztarrika hitz gutxitan definitzea, baina bi ezaugarri azpimarratu beharko banitu, umoretsua eta adarjotzailea. Sukaldari ona, hiztun ona, harremanetarako primerakoa. Langile amorratua eta habilidade izugarria besteak pakien ez uzteko. Nik hasierako adjektiboa erabiliko nuke gizon sinpatiko eta irribarretsua. Eta lanean tanke bat. Bera langile eta besteak ere lanean jartzen dituena. Zeruko herrian bazegoen mutil bat, kronikak egiten zituena, atauneko kronikak, eta kronika ugariak egiten zituen, astero, eta honez eukakunek etorria. Eta ezagutu nuenean, zituen orduan 16 bat urte. Horrek esan du, kronika horiek egiten zituela 14 urterekin, 15 urterekin. Osea, bera hasi zen kazetaritzan, hasi zen nolabait afizioz. Andoain udalak euskara azpibatzordea sortu zuen, kulturaren azpibatzorde bezala, eta orduan Patxi eta Patxik ezagutzen zituen batzuk eta haien bidez eskatu ziguten parte hartzeko edo laguntzeko edo elkarrekin egoteko ia zer egin genezakeen edo erreferenteak sortu behar ziren gizarterako. Eta kazetaritza oso importantea zen, bestalde gizartean orduan irratia entzuten zen eta egunkariak irakurtzen zian oso gizarte imperfektoa ginen. Eta orduan hor euskarazko eta kalitatezko prensa eta erreferenteak sortzea, azpimarratzea eta deren aurrean erakustea oso garrantzitsua zen. Saria martxan jarri zen eta harreman zuzena izan duen duen. Aita handi bizi izan eta aitari berri ematea eta azaldu ziren, baina beti ondu da presente eta berarekin eraman izan du Rikardo Arregi kazetatzea saria. Guk diseinatu genituenean atalak ere, Patxikin eta nik inpresioa daukat inkontzienteki baitare geundela kazetaritza idatziari begira. Baina gero harrapatu zuen, gero harrapatu zuen internet, gero harrapatu zuen geroago baitare publizitatea ere, eta hori normala dan bezala, juntzan egokitzen mundu berrira.
batez ere azpimarratuko nuke euskararen aldeko lan horretan zenbateraino izan duen Patxik begirada zabala. Momentu hartan, hizkuntza politika zertzen ere asko ez genekin, zerbait baldin zen, beti kanpoko referentziekin debiltze ginen. Nik uste dut Patxik horri eman diola diskurso bat eta koherentzia bat eta argumentazio bat. Pentsamolde bateko eta besteko jendea kontuan hartu guztien iritzia biltzeko alegina egitea eta euskararen aldeko lan horretan progresibotasunaren konbentzimentu hori. Nik konparatzen dut sukaldari batekin. 2 lapiko zutan, labean zerbait, zartai pare bat, berotzeko prest, eta orduan bakoitzari emango zion bere tamaina, bere denbora, bere goxotasuna, behar zuen guztia. Nik uste dut horregatik, jende askok errespetatzen duela eta maite duela Patxi. Inoiz ez duelako denborarik eskatimatu kozina horren lanerako. Ezak ez du iraupenik, kalitaterik ez bali badu. Eta orduan bertan egindako lana. Lan horrek jarri zituela gaur egiten denaren oinarriak eta etorkizunean egingo denarenak ere. Berak esaten zidan beti, nik zerbait genuenean edo zarautza ekartzen dituela gauzak. Ni lasaio ibiltzagatik. Xabier Letekarri nahi genduen ondoaina. Eta arekin egon behar zen, hura ere hiztun ederratzen. Neri ez zidaten esan bokadiluak jun behartzarik, eskerrak zaldundegin egin gendun topaketa, eta goizeko 3:30 jota ziren, aste egun batian, handik atera ginenien. Orduan kontuatu nintzen, kasi kirolari bat bezala prestatu behar nula nik politikarako, bestela nula aguantatuko. Ez dakit horrela bat gogoratuko nuke, baina elkarri adarra jotzeko ohitura hori beti izan dugu, eta badirudi Patxirekin duzun harremanean hori dela elementu ezinbestekoa, beti hor dagoena, bere izaeraren zati bat delako. Patxi, aspaldiko partez berriz ere elkar ikusteko aukera izango diagu, eta nire mezua da eutsi goiari segi hortan saiatu, badakit iretzako Ricardo aparteko personaje bat dela, eta mila esker egindako lan guztiangatik. Eta nik orain ire balioa errekonozitzen diat, bai puntaneko sariketa antolatzailea izan naizelako eta puntaneko euskalgintzako gizona. Ekintzaile eta baitare gogo eta lari. Hiri eskerrak, Patxi. Patxi badakik deitu nahi duan guztietan etxera, espaldin bada behintzat lan emateko. Ataundik etorritako pirata, ataundik itxasertzera jundako, ez dakit itxas marinela, gozada batek, gozada izan dek, eta ala izango aldek aurrerantzian ere zorionak eta besarka da handi bat. Badakit honekin etzera lasai geratuko, lanean jarraituko duzula, bestela etzinak zu izango, baina badakit lan egitez aparte bizitzaz gozatzen ere jarraituko duzula, bestela ere etzinak elako zu izango. Urte askoan eta alkarren berri izaten jarraitu dezagula. Sari hau banatzeko Begoña Arregiren laguntza eskatu nahi dugu. Patxi Baztarrika, mesedez nahi duzunean gerturatu zaitez oholtzara. Ohorezko saria jasotzera.
Patxi, zurea da hitza. Ez da erreza, orain hitz egitea. Orezko mugarri honen berri eman zidatenean, harrituta geratu nintzen, ez duen alakorik espero, nik Rikardoa ikasteritza sarietan egindakoa nire egin beharrarekin, bete beharrarekin, lanarekin lotu dudalako eta hala izan behar zuelako. Eta hemen ikusi berri dugun bideo hau ere, ez duen espero, egia esan. Eta unkiturik nago, eta zuei guztioi, nire eskerroneko agurra behintzat eman nahi dizuet. Eta aldi berean esan, niretzako ore handi bat dela, orezko mugarri honek azaltzen duen, adierazten duen aitormen hau jasotzea. Eta oso, unkituta bai, oso pozik nago. Zorioneku naiz esan dezaket. Eskerrik asko handi bat epaimahaiari, bihotzez, eskerrik asko udalari, eta eskerrik asko Eusko Jaurlaritzari. Eta aztu baino lehenago, zorionak 8 finalistei. Esaten da, bizirauten duten hizkuntzak izaten direla, garaian garaiko hiztunen premia komunikatiboak asetzeko erosoak direnak. Hiztunen premia komunikatiboetara egokitzen asmatzen duten hizkuntzak izaten direla. Distantzia guztiekin nik esango nuke saria handiekin ere horrelako zertxobait gertatzen dela. Rikardoa kazetaritza saria etengabe berritu da, 34 urte hauetan, ikaragarri aldatu delako denbora horretan euskarazko kazetaritza. Hemen Felix Ibargutxik ondo esan duen bezala, utxutxik prentsa idatziari begira hasi ginen, geroago irratia eta telebistari ateak ireki zitzaizkion, geroago interneti ateak ireki zitzaizkion, publizitateari ateak ireki zitzaizkion, eta gaur egun kazetaritzari ez ezik komunikazioari orokorrean begiratzen dio sariak. Etengabe berrituz auspotu da saria, eta hori askori zortzaile. Lehenik eta behin zortzaile epaimaiei eta saridunei, horiek direlako sariari seriotasuna, sinesgarritasuna eta prestigio ematen diotenak. Zortzaile antolatzailei, Andoain Udaleko Euskara Batzordeak urte guztiotan izan dituen batzorde buruei, eta zinegotziei, alkateei, Euskara Zerbitzuko langilei, eta baita ere Eusko Jaurlaritzako babeslei. Nik ez du denborariko denak merezi duten bezala, eta gustatuko litzaidaken bezala izena abizenez izendatzeko. Baina zerbait aukeratu behar eta aukeratu dut, 1988an, saria sortu zen urtean, Udaleko Euskara Batzordean parte hartzen zutenak. Eta haiek aipatzera mugatuko naiz. Xabier Ruitzi zen batzorde burua, Joseba Erkizia, Jose Mari Boizi, Jose Manuel Azpiazu, Teodoro Rodriguez eta Pello Jauregi zinegotziak, eta hainbat herritar euskaltzale, Euskara Batzordean, Udaleko Euskara Batzordean, boto eta guzti parte hartzen zutenak. Itzi Arrantza, Marian Ibaibarriaga, Arantxa Lizarribar, Lourdes Loiarte, Eli Alberdi, Gotzoan Garmendia, Garbine Egibar, Eloi Artola Zabal, Vitoriano Garzia, baten bat ahaztuko zitzaidan eta barkatuko aldik. Orduko alkatea Carlos Sanz zen. Eta lankide bat aipatuko dut, ezinbestez, Jon Unanue. Ezinbestekoa izan baita Jonen lana, Rikardo Arregi sari hauetan 34 urteotan. Eta aipatu nahi du Xabier Laka eskultorea, berak sortua baita. Gaur ere oraindik zutik dirauen logo eder hori, justu lehenengo urtean, lehenengo diseinuak eta beste hainbat gauza. Eta aipatu nahi dut nola ez Rikardo Arregiren familia, Rikardo Arregiren senideak Begoña, Mikel oso bereziki zinegotzi izan delarik eta barrasera-zeratik bukeraraino beti hor eduki dugulako. Eta kasualitate gozoa gaur. Duela 35 urte osatu genuen lehenengo epaimaia ekarri nahi nuen gogora. Epaimai hori osatzerako laguntza ikaragarria eman zigun Felix Ibargutxi ekarri nahi nuen gogora, eta gara nun ikusi dudan bideo horretan Felix Ibargutxik ideia asko eman zizkigun, eta aitortu nahi nuen. Eta lehenengo epaimai ura. Eta gara nun epaimai ura gogoratu nahi, eta epaimai hartako kideetako bat, hain zuzen ere gaur hemen gurekin izatea, Elisabete Garmendia, bera lehenengo epaimai horretako kide izan baizen. Beraz niretzat, gaur mugarrikide ezin aproposagoa ekitaldi honetan.
lan kolektiboa izan dau, bidelagun askoren lana izan da Rikardo Arregi kazetaritza seria etengabe berritu eta elikatzea, eta bidelagun hoiei guztiei tokatzen zaie ohorezko mugarri, zoragarri ederronen puskatxo bana. Denei, zuen txaloak beraz, haientzat ere badira. Eta desio batekin bukatuko dut. Etorkizun oparoa izan dezala Rikardo Arregi kazetaritza sariak, etengabe berrituz, etengabe sendotuz, euskarazko kazetaritza eta euskaren erabilera bera ere berritzen eta sendotzen joango den esperantza guztian. Mila esker, bihotz-bihotzez denoi. Zorionak, Patxi, eskerrik asko Begoña. Bigarren ohorezko saria aurkeztuko dugu orain, kasu honetan, Elixabete Garmendiari zuzenduta euskarazko kazetaritzan izandako ibilbide oparoa aitortu nahi zaiolako. Zeruko Argiaren zuzendari izan zen, EITB-n ere aritu zen, eta gaur bere kemena, izpiritu zabaltasuna eta eskuzabaltasuna sarituko ditugu. Elixabet hitz gutxitan definitzea zaila da, dudarik gabe euskal kazetaritzan aitzindaria eta gainera aitzindari emakumea. Niretzat da persona zuzena, beti bere iturria ondo kontrastatu, albistea eta gero kontatu. Oso persona zuzena eta gero oso jendekikoa, talde lanean eta izugarri balio duena. Bere dedikapena beti euskara irakasteko eta beti eskuzabala. Beti da alai bezala, ez dakit beti alai denez, baina beti ala erakusten du. Iduridu lanean ari izan dela gogo honez eta eskuzabaltasunez. Uste dut hiru hitz horiek direla bere definitzeko egokienak. Esango nuke 77an ezagutuko genuen elkar. Ni amnistiaren aldeko batzordean eta tokatzen zitzaidan deialdiak egitea manifestazioetarako, grebetarako, egiten ziren itxialdien emaitzak, zenbat tokitan, zenbat jende, eta datuak eramatera, Zeruko Argiara hurbildu, eta hor izan genuen ja elkarrekiko lehenengo harremana. Familiek elkar ezagutzen zuten, baina ezagutu baldin badaia sakonago Euskal Telebistan, bai. Ni eguraldia egitera joan nintzen, bera redakzioan zegoen, eta gero sortu zen bertatik bertarako saio hura, eta hasieran Elixabete ez zegoen saioan, baina gero bai, eta gero zuzendaria izan zen, ni aurkezle 8 urtez edo, eta han ezagutu genuen elkar, sakon gainera. Nire lehen topaketa izan zen, okerez banago, duela 50 piku urte, naiz eta nahiko gaztea izan, behar bada nahazten naiz, baina hala pensatzen dut. Justu, nola deitzen da, transizioaren garai burbuilatsu hortan, eta ni orduan hasi nintzen ere Zeruko Argian idazten azken orrialdean bertsoak publikatzen zizkidaten. Euskal zen aparta du, eta kazetaritzan berak egin duen lanean, bere idazlanetan ere bai, hori oso nabarmena izaten da. Ez da person bat gauzak, azalariko gauzak aztertzeko edo kontatzeko, baizik eta beti sakonki
sentimenduak eta sinismenak sakonki aztertuz. Nekaezina da, txingurri bat bezalakoa, beti han eta hemen eta beti jakimin hori dauka, ez da, kazetariak izan behar duen jakimin hori dauka. Eta, bueno, ibilbide luzeko kazetaria denez, zer gutxiago, ez da, honako sari hau. Elisabete Garmendiari Orezko saria ematea urrats handi bada, batetik bere kazetari ibilbide oparoaren gatik eta bestetik euskal kazetaritzan gutxitan ohoratzen baitira emazte kazetariak, eta nahi ginuen, ene ustez, denek batera urrats hori eman aurten. Euskal kazetaritzan aitzindaria, lehen emakumea eta bere bizitza kazetaritzari dedikatu diolako eta dedikatzen jarraitzen duelako oraindik. Kazetarien soinu bandako ahots bat bezala gelditzen da Elisabete Garmendiarena enetzat. Justu nekien euskeraz idazten, gaztetxotan alfabetatu nintzelako eta ezin irakasle hobea izan zen bera. Bere ondoan lana egitea edozein zalantza argitzeko beti egoten zen prest eta alde horretatik zer esango dut. Oso esperientzia aberats bat izan nuen berarekin. Liburu bat idatzi zuen eta nire bizitza kontatu nion. Gogoan daukat berak erreportajeak 2-3 minutukoak eta oso gutxi da, 6-8 eta guk Elisabete esaten genion. Eli, hau luzegia da aukeran, hau ez da liburu bat, ez da prentsa idatzia, ez da, eta hor, borroka hortan nik uste azkenean lortu genuela oreka bat, eta bertatik bertaren arrakasta ere uste dut hori izan zela, ez da? Beti plazer bat izan da, elgarrekin solastatzea eta azken berriak trukatzea. Uste dut, materializatu ez den adiskidantza imaterial bat bezala bizi izan dugula eta gozatu izan dugula. Elisabete oso berri hona izan da niretzat jakitea sari hau lortu duzula. Merezi duzu saria eta espero dut etorkizunean ere jarraituko duzu zure lan bikainarekin eta berriro 11 aldiz eskerrak. Beti gogotik irakurri izan ditut zure artikuluak eta ikusi parte hartu duzun emankizunak eta beste. Espero dut, datozen 100 urte horietan ere zure hitzak irakurtzea euskarazko prentsan. Elisabet, benetan ongi irabazitako saria jasotzen duen gaurko honetan, zorionak bihotz-bihotzez. Elisabete, zorionak zalantzarik gabe, ziur nago aurrekoek ere, Rikardo Arregi saria jaso dutenek ere, merezimendu osoz jasoko zutela, baina zuk egindakoa ez da bat ere txikia, Euskal Herriko kazetaritzaren alde, kulturaren alde, Euskal Herriaren alde izugarrizko lana egin dezu, txiki-txikitatik nik uste dut sehaskatik zetorkizula, gogo hori, eta begira, segi lanean, oraindik sasoian zaude, eta Euskal Herria badu zure beharra. Orezko sari hau emateko, Mikel Arregiren laguntza eskatuko dugu kasu honetan. Eta mesedez, Elisabete Garmendia agertokira gonbidatzen zaitugu. Hainbeste merezi duzun saria jasotzera. Bueno, ez dakizu ze astune dan mugarri hau. Ikaragarri,
norbati, hori, esan diazu, hankara bota ezkero, aberia hundi xamarra. Bueno, uste dut ja nolabete azaldu dala hori, baina, berriro esango dut, hori hainbat ertzetatik ezagutu izan dealanik Rikardo Arregi kazetaritza sarie, hori, azteko lehen 5 urteetan epaimaikide izan nintzelako, gero hor azaldudan bezala 2000 urten ETB bateko bertatik bertara saioa egiten genuen saria eman zigutelako, eta oraingo hau nolabait errematetzat jotzen dut. Erremate ona. Pixuzkoa, benetan. Hortaz, eskerrak eman behar dizkiet, bai epaimaiari, eta batez ere Andoaingo udalari, ez bakarrik oraingo sariaren gatik, baizik euskarazko kazetaritzari sona eta prestigioa ematen zaiolako hori Rikardo Arregi kazetaritza sariekin. Nik ikaragarrezko garrantzia ematen diot horri. Hemen egon edo ez hemen egon beti jarraituko dut, aurten zein, nor atera da, zer aukeratu dute, eta ikusi gainera hori urten burun garapen handia izan dola zera honek, ezta? Antolaketa honek eta sariketa honek. Eta gaur ezin ahaztu hilberridan Pilar Iparragirre. Kazetaria, Idiazabalen jaioa, umetan urbian egonaldiak egiten zituena, izan ere bere hartzaile esan. Pilarrek Bartzelonan egin zituen kazetaritzako ikasketak, eta 5 urtez alkarrekin izan ginen Zeruko Argia eta Argia Astekarietan. Joseba Sarrionandiak akordatzen liburuan izendatu gintuen 3 neska argiak, Lourdes Auzmendi, ni neu eta Pilar Iparragirre ginen. Hortaz, gaur, Saminetik, Pilarren ganaino luzatu nahi nuke, gaur hemen egin zaidan aitorpen hau. Eskerrik asko benetan. Eskerrik asko, Mikel, eta zorionak Elisabete.
Sari banaketarekin jarraituko dugu eta horretarako komunikazio sariaren 4 finalistak ezagutuko ditugu. Kazetaritza sariaren beste 4 finalista ditugu gure artean eta goazen beraien aurkezpena ikustera. Sari hauek banatzeko Maider Lainez Andoaingo alkatea eta Bingen Zupiria Kultura eta Hizkuntza Politika Saileko sailburua oholtzara gonbidatu nahi ditugu. Aurtengo Ricardo Arregi komunikazio sariaren finalistak ere oholtzan ikusi nahi ditugu. Enpresabidea.eus webgunea, Maite Erreizabal, Izar Mendiguren Aiaralde komunikazio proiektua, Aiora Mujika, Aiora Probatxoak YouTubeen duen jarduera, eta Sabin Bikandi, Aikotaldea.eus Aiko Dantza taldeak sorturiko komunikazio proiektua. Eta komunikazio sariaren irabazlea honakoa da. Enpresabidea.eus webgunea. Mesedez, Maite, zurea da hitza. Bueno, prestatu egin dugu. Gabon guztioi, esan bezala, Maite Erreizabal Arregi naiz, Enpresabideako erredakzio burua, baina agertoki honetan lantalde zoragarri baten ordezkari gisa nago. Eta beraiek aurkeztu nahiko nituzke ezer baino lehen. Niko Kuenka Beristain, gure koordinatzaile eta zuzendaria, Carolina Sainz de Bikuña Irigoyen, harreman instituzionalen arduraduna, Iraia Oteiza Jauregi, kazetaria, Borja López Cárdenas eta Alazne Aldaiturriaga Arrieta, marketing eta komunikazio digitaleko adituak, eta azkena utzi izanagatik ere ez garrantzi gutxiagokoa, Pilar Calzada González, Enpresabideako kontseilari orokorra.
Jarraian esango dudana esan bezala denon izenean da. Eskerrik asko Rikardo Arregi kazetaritza eta komunikazio sariak posible egiten dituzuen guztiei. Enpresabideari aitortza hau egiteagatik. Izendapenarekin berarekin sekulako sorpresa jaso genuen, baina hau, segulakoa da, benetan. Gainera, horrela anekdota txiki bezala edo, hau martxan jarri behar genuenean, gogoan izango dugu hemengo batzuk, eta gainera egun hauetan komentatzen aritu gera, esaten genuela, ez? Etorkizun batean, Rikardo Arregi sarietan egotea lortzen dugun. Urrun ikusten genuena, espero baino gertuago zegoen. Ekonomia etxeko giroan egiteko sortu genuen enpresabidea. Euskaraz gure ekonomia eta enpresa egunaz hitz egiteko asmoz. Enpresa eta ekonomia, kazetaritza eta bestelako eragileak izan zarete hasieratik etxean sentiarazi gaituzuenak. Eskerrik asko denei eta bereziki, bidelagun izan ditugun kolaboratzaile eta babesle guztiei, hemen ditugu Joanes eta Alejandro eta Elena besteak beste, proiektuan sinisteagatik, y había empresa per abrir el camí, la vía y acompañarnos. Diruaren hizkuntza gaztelera izan da tradizioz eta oraindik ere hala da. Ez du zertan, euskara jatorrean diharduten milaka eragileren eta pertsonen lan handiari esker. Gure ekonomia, gure burua, gizarte moduan nola antolatu nahi dugun esaten digu, eta gure burua euskeraz ere antolatu nahi dugu. Ekonomia funtsean dirua izanik ere, bada beste gauza asko ere. Zaurgarritasunaz, berdintasunaz, jasangarritasunaz, berrikuntzaz eta ekintzailetzaz ere hitz egitea eskatzen du. Eta hortaz, euskarak badaki asko. Bide horretatik jarraituko dugu enpresabideatik lanean. Diruaren hotsa, euskarazko ere izatera iritsi dadin gure ekarpena egiteko. Eskerrik asko guztioi. Zorionak maite, baina zorionak ere beste finalista guztiei eta beraientzako ere oroigarri bat daukagu. Oroigarri bana emango diegu komunikazio sariaren finalista guztiei. Zoriona guztiei eta bereziki enpresabidea.eus webguneari. Rikardo Arregi kazetaritza saria emateko momentua da orain, eta horretarako sari honen finalistak deituko ditugu holtzara gerturatu daitezen. Amaia Lekunberri, Ansolak ekoitzitako larrun monografikoa, ETB-ren Askebizi dokumentala eta beraz Xabier Madariaga ordezkari bezala, Miguel Ángel Elustondok berria egunkarian argitaratutako Tonban ehortzirik erreportaje xorta, eta ETB-ren Bibazuek magazinan ordezkari bezala Unai Etxabe Elustondo. Eta aurtengo kazetaritza sariaren irabazlea honakoa da. Miguel Ángel Elustondo. Leno esan bezala, beste finalistentzako ere oroigarri bat daukagu beraientzako, beraz zorionak guztiei.
Eta irabazle bezala, Miel Angel, zurea da hitza. Hitzak bazpare prestatuta ekarri behar ziren. Barkatu etxeko lanak ez ditut egin. Gauza prestatu gabe etorri naiz. Izan ere, hirugarren aldia dut hemen. Eta aurreko aldietan jaso ez badut, zertan jaso dut aurten. Eta bestalde, etxean agindu didate eramateko Xabier Lakaren plaka. Ez besterik, ze lehendik badugu, lehenbizik urtean etorri nintzenean eraman nuen urdina. Bigarrenean gorrila. Eta etxera joan nintzenean esan zidaten, bueno, hurrengoan ekarri zazu berdea eta horia eta partxiz osatuko dugu. Eta gaur ere ala esan didate, ea ze kolore ekartzen duzun. Beraz, ez dut ekarri zerarik. Ez dut ekarri diskursorik. Ekarri dut Ricardo. Bueno, barkatu protokoloak, zera denak agurtu nahiko nituzke, jaurlaritza, alkatetzak, diputazio, agintari diren finalista, zareten, ni bezain finalista eta ni bezain saridun. Ricardo Arregi sariak niretzako da Ricardo Arregi. Ez da besterik. Ni bizi naiz irakurtzetik eta idaztetik eta argazki batzuk egitetik. Eta behin horrela, nik argazkiak egiten ditudanean zaldiero sinatzen dut. Anaia nagusiak esandako zera joko batetik sortua da zaldiero. Crazy Horse esan zidan behin eta nik zaldiero jarri nuen argazkiletan. Baina egia da, badagoela hor gauza bat, zirkuito laburren bat oso ondo ez dabilena. Zerk eramaten nauen gauza batzuk idaztera, zerk eramaten nauen gauza batzuk deskubritzera, edo Andoainera etorri, Euskara zerbitzura etorri, zerbaiten galdezka, eta nik esatea, dakizu zertan nabilen hemen. Ez, abil ba. Datorren astean zer da? Datorren astean zer depa? Uztailak zenbat izango du asteazkenean? Egutegian begiratut, uztailak 10. Uztailak 10. Ricardo Arregi hiltzen eguna. Ordan, nik ez dakit zer zirkuito labur dabiltzan nire barruan gauza batzuk idaztera eramaten nautenak eta gauza batzuk irakurtzera. Baina barrura sartzen zaizkit. Eta eramaten naute Ricardo Arregi irakurtzera hasiratik bukaera arte. Eta Ricardoen ahotsa entzutera eramaten naute. Edo Gabriela Destiren poema horretara. Eta barrura sartzen zaizkit eta min egiten didate, edo krak egiten didate. Eta horregatik idazten ditudanak. Eta niretzako Ricardo Arregi sariak da Ricardo Arregi eta da Arestiren poema. Ricardo Arregiren eriotzeagatik negarrez. 10 egunean gordea eta azkenean Andoaingo elizan lehertua. 1979ko uztailean Andoainen
Turseko San Martin elizan Gabriel Arestik berak irakurritako poema. Eta bere ahotsean entzun litekeena eta entzuten dudana. Eta honela dio. Aurtengo uztaren 10ean Bilbaoko zeruan mitxeletaz estaldurik agertu zen. 1500 jainkoilo beltz pausatu ziren nire lehioaren kontra. 1500 sorgin bihurri, 1500 lamila eder. Ze berri, ekarri, ikusiko eure denbora guztiko. Aita Kristobal Jaundonearen 9 luzea, gaur ere ama eriotzeak ongi daduka asea Euskal Haragi sendo gazteaz agertzen duen gozea. Ze berri, ekarri, adituko eta gainera damutuko. Eta Donostiatik Bilbaora Andre negarreztatu baten garraixia belarrietara barrena ebakizenean, sasi guztien azpitik eta odei guztien gainetik itzali ziren mitxeletak, sorginak, lamiak. 1500 izan ziren goizalde luze hartan kontatu nituenak. Eta barrenaz, mina handi bat jaundu zen, bildur handi bat jabetu zen, lotxa handi bat nagusitu zen. Done Kristobal xoferra, santu benetan ankerra, ea zeruan zuzentzen duzun hemengo zure okerra. Eta Sasiolako bidertzean nire anaiaren zapata odolestatuak ikusi nituenean, zapata haiek nireak izan zitezela eta odolura nirea izan zedila guratzearen indarrez, kezko bola batek itotzen zizkidan birikak. Sasiolako orena Ricardo Arregirena milaka geunden hartzeko baina hartu duzu oberena. Eta mutrikuko hilerrian nire anaiaren katabutaren gainean nire eskuzikina jarri nituenean, ni barrenean eta ura kanpoan egon gintezen guratzearen indarrez, suzko bala batek lehertu zizkidan begiak. Hilda Ricardo gurea, euskeraren errubea, gure anaia hiltzaigu baina bizirik nago sugea. Sasi guztien azpiko eta odei guztien gaineko leku batean bilduko gara berriz sugea eta osoa, usoa. Hala agindu baitzigun Mateok bere 10. kapituluko 16. bertsoan, Arestik latinez esaten duena, nik euskaraz esaten dudana. Ardiak otsoartera bezala bidaltzen zaituztet, izan zaitezte sugeak bezain zuhur eta usoak bezain xalo. Gaur ez dut besterik esango, baina Joni agintzen diot, datorren uztailaren 10ean hemen izango naizela eta egingo dudala nire gogo eta Ricardo Arregiren inguruan. Zorionak, Miguel Angel, eta zorionak ere kazetaritza sariaren finalista guztiei. Itzul zaitezkete zuen eserlekuetara, eta Bingen Zupiria kultura eta hizkuntza politika saileko sailburua zuez gera zaitez gure artean, orain hitza zurea baita. Alkate Andrea, Ricardo Arregizenaren kideak, herri ordezkariak, Andre eta Jaunak, arratsaldeon guztioi. Lehen hitzak, jakina, zorionak emateko saritutakoei. Lehenengo eta behin, komunikazioaren arloko enpresa bideari, okerrez banaiz gure artean jaio eta sortu den azken euskal edabideari. Berarekin batera, Aiora, Aiaraldea eta Ikori. Eta kazetaritzan, bihotzez zorionak Miguel Angel Elustondori, eta zurekin batera, Amaia Lekunberri eta ETB-ko Azkebizi eta Bibazuek proiektuei. Baina gaur, sarituak eskertzeaz gainera, bi aipamen berezien inguruan zerbait esatea egoki eta beharrezkoa da. Eusko Jaurlaritzako
kultura eta hizkuntza politikako sailburu bezala, errespetuz, begirunez eta mirespenez, zorionak Patxi Baztarrika eta zorionak Elisabete Garmendia. Zuen lanagatik, zuen lankidetzagatik, ibilbideagatik eta konpromisoagatik. Aurtengo Rikardo Arregi Sariak Euskaraldiaren amaierarekin eta Euskararen legearen urteurrenarekin batera tokatu dira. Uste dut, Rikardo Arregi Sariez aruntzago, bai Patxi Baztarrikari buruz eta bai Elisabete Garmendiari buruz, ematen duela aitzakia aipamen bat egiteko. Biak izan duzue zerikusia komunikazioaren, informazioaren, kazetaretzaren inguruko zereginetan. Baina esan bezala biak duzue, ibilbide luzea, eta uste dut ondela gogoratzea, okerrez banaiz, 1980ko hamarkada hartan, Euskararen legea onartu zen urte haietan, Elisabete Garmendia, Gipuzkoako diputazioan zinela, Euskara teknikari. Eta okerrez banaiz, 1982an legebiltzarrean adostasun zabal batek Euskara legea egin zuenean, Patxi Baztarrika Jose Luis Lizundiaren lankide zinen, Euskadiko Ezkerraren eskutik izan zen lantaldearen barruan. Biek izan zen duten urte zail eta konplexu haietan zuen ekarpena orduan ariltzen eta sortzen ari zen egoera harretan. Eta besteok zer egiten genuen urte haietan. Nik ez dut gogoan, nola jakin genuen Euskararen legearen onespenaren berri. Ez genuen egunkaririk erosten. Orain gaztei buruz hitz egiten dugu, zahartu eta gero, baina 20 urteko gazte ginela ez genuen egunkaririk erosten, eta gu bizeginen estudiante pisuan oso gutxitan sartzen zen egunkari bat. Ez zegoen ez mugikor, ez internet, ez WhatsApp eta ez sarerik. Eta seguruenik gazte ginen, gazte beste kezka batzuk izango genituen. Irratia hasi berriak entzuten ginen, gehienetan, nik uste dut los 40 principales eta antzekoak entzuten genituela, 1982ko azaroan Euskadi Irratia sortu zen arte. Tarteka Loiola Irratia ere bai. Eta Euskadi Irratiaren zale egin ginen hasieratik. Eguerditan Telenorte albistegia ikusten genuen, apenas zegoen besterik. Gero etorri ziren Euskal Telebista eta askoz geroago interneteko bestelako emankizunak. 1980ko hamarkadatik igaro diren 40 urte hauek erabat irauli dute euskaraz egiten den informazioaren eta komunikazioaren mundua. Eta badira zenbait mugarri, normalean ez dugu honetarako denborarik hartzen, baina utzi dezue gaur, minutu pare bat hartzen, mugarri horiek gogora ekartzeko. Lehenengo eta behin, hainbat hedabideen sorrera. Kasu batzuetan, herri erakundeen ekimenez, baino gehienetan, herri ekimenaren bultzadaz erakundeen laguntzarekin. Bigarren mugarri modura, lanbidearen profesionalizazioa bere gabezia guztiekin. Eta ehundaka kazetari plazara agertzen ikusi ditugu urte hauetan. Horretan, pertsona horien, profesional horien formakuntzan, garrantzi berezia izan dute unibertsitateek, Euskal Herriko unibertsitateak, Nafarroakoak, geroago Mondragoikoak, baina baita ere, bidean sortutako hedabide guztiak. Haiek izan baitira, gero kazetari izan diren askorentzat, eskola, probaleku eta arigune. Baina bereziki aipatu nahiko nuke ibilbide honetan oso garrantzitsutzat jotzen dudan puntu bat. Eta da, hizkuntzaren normalizazioarena. Euskarak komunikazio tresna den neurrian urte guzti hauetan izan duen garapena. Lehenengo eta behin, eredu bat edukitzea eta erabiltzea
euskera batua deitzen dugun eredu estandar hori. Bestetik, urte guzti hauetan garatu diren hiztegia, arauak, morfosintaxiak, esaerak, eta aipagarria guzti honetan euskaltzaindia eta hedabideen artean izan den lankidetza. Hizkuntza hori, hizkuntza eredu hori ontzerakoan eta taiutzerakoan. Batzutan, hedabideetako profesionalak izan dira, euskaltzaindira jo dutenak erreferentzia eta laguntza eske. Baina beste batzutan, euskaltzaindiko adituak izan dira, hedabideetara jo dutenak haien jardunean sortutako irizpide eta korpusen bila. Eta auzolan horretatik sortu da gaur egun modu naturalean darabilgun hizkuntza eredua. Gaur, euskal hedabideen ekosistema bat daukagu. Ekosistema horretan badute zer ikusia Ricardo Arregi sari hauek ere, erreferentzia bat direlako, eta euskarazko komunikazioaren eta informazioaren arloetan egiten den lana bermatzen eta goraipatzen dutelako. Eta tartean, irrati telebista publikoak, gizarte eragileek bultzatutako proiektu komunikatiboak, egunkari bat, aldizkariak, tokiko hedabideak, irratiak, toki tebelistak, eta gero eta gehiago zabaltzen ari diren online bidezko hedabideak. Ekosistema txiki bat, baina berria gure artean inoiz edukigabekoa. Eta aurrera begira, euskarazko hedabideek bereziki, beste hizkuntza guztietakoak bezala, baina bereziki euskarazko hedabideek izango dituzten erronkak. Lehenengoa, digitalizazioa. Gaur hemen ikusi ditugun proiektu asko digitalean jaiatokoak dira, eta digitalean garatuko dira. Askok dute eta izango dute, geroz eta gehiago, multimedia izaera, euskarri ezberdinetan izateko izaera hori. Euskarak aurrerantzean indartu beharreko beste eremu bat ikus entzunezkoena. Eta dudarik gabe, euskarri guztietan informazioa eta komunikazioa garatzeko tresna eta teknologia berrien mundua eta premia. Mugikorrak, sare sozialak, plataformak, eta dudarik gabe, datozen urteetan sortuko diren euskarri, plataforma eta sare berriak. Eta horietan, espero dugu, bidelagun izatea, hizkuntza teknologia berrietan, euskararen ikuspuntutik eta euskararen arlotik egin behar ditugun ekarpenak. Hoiek, 40 urte hauetan, 50 urte hauetan gertatutakoen zertzeladak, eta hoiek etorkizunerako erronka batzuk. Eskerrik asko neuri ere, neuri hitzak saretzeko aukera eman didazuelako. Zorionak eta arratsaldea.
Ekitaldia amaitzeko familia argazki bat egitea gustatuko litzaiguke. Horretarako oholtzara 2 irabazleak deitu nahi ditugu. Patxi Baztarrika eta Lixa eta Garmendia ere bai, sailburua, alkatea eta gainontzeko finalista guztiak. Mesedez, danak oholtzara. Familia argazki hori egitea. Eta denak elkarrekin oroitzapen polit bat eramatea Ricardo Arregi sari hauekin. Nahi dezuenean, elkartu zaitezte eta zoriona guztiei. Eskerrik asko gaur Bastero kulturgunera gerturatu zareten guztioi, eta zorionak berriro ere finalistei, omenduei eta aurtengo Ricardo Arregi sarien irabazleei. Orain mokadutxo batekin disfrutatzeko aukera izango dugu, eta ondo izan eta hurren arte.